ziurgabetasunaren printzipioan oinarritutako bikotea gorpuztuko dute Heisenberg antzezlan berrian. Eta honi buruz guztia kontatzera datoz, gaur bi euskal aktore haundi. Ramon Agirre eta Naiara Arnedo. Biba! Kaixo! Apa, bikote, arratsaldeon, ongi etorri. Horlaxe, txak, eta txak. Amarretan de kaixo. Amarretan. Arratsaldeon, bikote. Arratsaldeon. Bueno, zer moduz? Ondo. Bueno, bikote edo ezoiko bikote. Bai. Esan beharko genuke? Bai, xelebre, bikote xelebrea. Xelebre. Bereziak. Oso xelebrea, bai. Bai, ze ezoiko bikote, ezoiko historio, ezoiko kimika, maitasun historio baten aurrean zagote Heisenberg obra honetan, ez da? Bai, Naiara? dena ezoiko. Dena ezoikoa da, ez? Bai, Bai. Maialen, zer diozu, hasiko gara lehenbiziko esaldiarekin? Bai, hori da. Zein da Galdetuko zuen diegu hori. antzezlaneko lehen da biziko esaldia, esaten duzuena? Ramon, edo nor hasten da? bueno, Naiara? ekintza da, ez? Musu bat ematen dio garondoan. Bai, baina... Eta gero esaten diot, barkatu. Barkatu. Barkatu da zure... Ondo, ez da zer pasatzen. Bai, pasatzen da. Bai. Eta pasatzen da, ez Eta da? pasatzen da. Deskuidatu egin naiz. Bai. Beste pertsona bat zinela uste nuen. Bai, baina jarraituko dugu edo? Pasatzen dia, kasa asko pasatzen dia. Ea, txotxe, orduan, Bai. ze pista batzuk atera ditugu. Nolazpait ere elkartzen zareten nunbait, ez dakigu nun, eta Naiarak musu bat ematen dio garondoan Ramoni. Baina, etzen pentsatzen zuen pertsona. Ez. Uste nuen nire aita zala, baina nire aita hilda dago. Orduan... Naiarak, Bai. hor buru barruan, Bai, eski nire pertsonaia Horrek pixkate. ematen duen biziko pista neska honi, emakume honi buruz. Bai, ez da? Bere eta zalakoan musu ematen dio, eta aitak urte bete darama hilda. Bai, ligatzeko aitzakia bat izan daiteke, ez da, Ramon? Zurekin ligatzeko ez, edo? Ba, ikusleak momentu hortan hori ere pentsatzen du. Hori eta gero beste gauz asko. Aizu, eta benetan hori gertatu altzaizu inoiz. Norbait etorri, musu bat eman, aizu barkatu. Ba, beira, bueno, musu bat ez, baina orain dela gutxi gu entsaiotan geundenean, entsaiotik atera, eta, bueno, nire laguna zala pentsatzen duen, eta nintzen, eta justu tripan egin nuen. Kiki, eta berak, behiratu zidan, eta, ostia, barkatu. Beste pertsona bat zen. Beste pertsona bat zen. Baina nik uste nuen nire laguna zala. Orduan, jo nintzen... Aha, ongi, Naiara, ongi. Justo Gertatzen da. Gertatzen da. Badu pertsonaietik, desente. Eta egin kutsatuta dago, baina bai. Gertatzen zaizkio... Gauza arraroa. Baina gezurtia ez, Hori ez, gezurtia naiz. Gezurtia ez. Ez, baina pertsonaia. Oso. Gezurtero. Joango gara pixka zuen pertsonaiak ezagutzen, Ramon, zurearekin hasita, Alex Priest. Alex Priest. Da zure pertsonaia. Txistu igota gabe. Bai, txistu igota gabe. Pertsona metodikoa, iluna. Lan asko eman dizu pertsonaia ulantzeak? Bai, bueno, ni naiz perfil hortakoa, baina, bueno, da pertsona bat bere bizitzaren azken partean da ona, ez du gazondirik espero bizitzak ez du pentsatzen sorpresa hondirik emango dionik, eta bai, hori da oso patxarrosoa, tajuzkoa, eta pixkate, bueno, etxita dago pixkat, bueno, ja mendik aurrera, ez zait. Ezer gertatuko eta gertatzen zaiona, bueno, gertatzen zaio erauntxi bat gainea, eta, bueno, astintzen du, eta hortik aurrea, edo zein gauza. Gertatzen zaiona da, Georgie Burns. Georgia Burns. Gutxi gora, bera, ez da, hori zara zu? Bai, eta nolakoa da, Georgie? Georgia alaia da, divertigarria, bizia, pixka gezurtia. Horregatik esan duzu lehen gezurtia. Berak behar duena. Bai? Bere bizitzan behar duena. Georgia bat. Espero ez zuena, baina behar zuena. Bai, eta ni beraren, Bai, kuriosa, oso biadia, oso xelebre, oso bitxiak, baina nor bere erara, oso, antagonikoak dira, ez dagote zer ikusirik eta bestearekin. Eta, ez du, nola posible, horako bizaki hain diferenteak, elkart zerbait aurkitzen dute, hasierako momentu fletxazo hortan, lotzen dituena, eta hortik aurrea, hausartzen dira, bide bat elkarrekin egiten, eta
Kuriosa, bai, esan, bizitzan desautzen ditugu olako jendea, nola da posible honekin ibiltzea, eta urteetan, askotan osagarri izaten direlako, ez? Baina, asko gustatzen zitaidan, nire lagun batek irratian lan egiten duen bat, eltzan aurrezten aldian, Saroben, eta berak esan zian, erabat sinisgarri egiten dezue, hasieran zinezko ematen zuena, erabat sinisgarri egiten dezue, posible dela hori gertatzea. Eta egin zezaken komentariorik honen. Hori da zuen bion artean kimika handia dagoelako, baita ere, ez da, pentsatzen dut. Badago, zeo zer. Ondo eramategia, bai. Badago, zeo zer. Bai, aipatu duzunez, Georgia, aurpegi asko ditu Georgia horrek, ez? Eta aurpegi desberdin hainbeste dituen pertsonaia bat egitea, asko kosta zaizu, lan handia eman dizu horrek? Ba, egia esan, hasieran irakurri nuenean testua esan nun, baina hau zer da? Nundik hartu berde eta enuen ulertzen. Baina, dana gertatuz, bueno, soineko bat jarri nuen, eta agertu zan pertsonaia. Georgia sentitu zinen. Benetan, hola izan zan. Gero, soineko hori ez dut eramaten obran, baina entxadaiatu nuen soineko batekin. Ze enekien nundikan hartu eta hasi zan, bera, asaltzen, eta hasi nintzean disfrutatzen, eta hola, magia izan zan. Ze nire burua beste leku batean ikusten nuen, eta bueno, oso polita izan da, eta oso erraza egia esan, ez? Entsaioak, hasi ginen testua botatzen eta topatzen gauza batzuk, bueno, oso, bai, esan oso gustora ebilia, eta maitzarekin oso pozik gaude, eta, bueno... Bueno, pentsatzen dut zuei ere zer pentsatu handia emango zizuela honek, ez da? Zeren, ongi ulertu baldin badugu, maitemindu egiten dira, ez da? Bi pertsonak, edo ala iruditu zai bentzat? Bai, baina dena oso xelebre, oso maitemin xelebreare, bai, dena xelebre, dena ezoikoa. Ez da romantikoa. Adintarte oso handia dago, bien artean, orduan pentsatzen dute... Zuei ere barroak pixka mogoteko zitzaizkizuela, ez da? Bai, eta komedia romantikoa da, badu komediatik, baina baditu eriotza eta zartzaroa eta bizitzaren azken puska eta horren inguruan egiten ditu umore beltza ere badu eta baditu gordinak ere bai eta bai, ez da komedia harin xaleko bat eta oso polita. Lehen inoiz elkarrekin lana egindakoak zineten? Bueno, gogoratzen zea, Ani musikal bat egin genuenean. Talde afizionatu batekin egin duen. Ingelesez. Telesailien baten egin dugu, telesail berean egon geha, baina ez genuen elkarrekin estena berean, set berean. Bai, Goinkalen ere bai, eta Klikouskin baita ere, baina ez... Baina ez genuen elkarrekin estenarik elkarrekin. Ezu, Naiara, zuk esan duzu erraxa izan dela, baina bi pertson bakarrik holtzan gainean, hor minimalista dela, ez alda bazaiagoa. Ez alda erraxo egiten 7-8 pertsonakin, zu, tal. Mundu guztia zuri begirari da. Niretzako kriston, nola esaten da, retoa izan da. Ez dakit nola esaten da. Erronka. Ze ni Euskaldun berria naiz, eta Ramon badaki testu pila badaukadala, eta oso azkar, oso azkar hitz egiten dut. Hanetza etzen baten, berri zar, eruntxi badat, eskarari eskola gaiten du, ikusko zuen. Bai, eta gainera testua etzan erraza, ze esaldi oso motzak dira, eta salto egiten du galdera batetik bestera, eta pertsonaia oso... Ez dago... Erotuta ez dago, baina... Ez dago, baina... Limitean dago. Oso vitala, oso... Ematen du, asko ematen du, Naiarak ere asko ematen du, holtzan. Oso aktore hona da, baina batez ere, hori baina asko da garrantzitsua, oso lankideo. Emozionatuko naiz. Oso lankideo hona da, bai, asko ematen du, oso emankorra da, eta hori
bere estarentzat oso ona da, bai. Emozioz, da zaku bat emozioz betetakoa eta botatzen dizu. Emozionatuko nahi, Ramon. Seguro asko ikasi duzula Ramonekin, ez da nahiara? Pertsonak hori egiteko olako behar eta oso asmatu dute, aukera. Beti beldurtuta eta berak oso lasaia da, orduan beti esaten dit, dena ondo jungo da. Eta ni naiz... Ze ondo, horraren enbiziko partean, enbiziko erdian behintzat, nik monosilabo dauzkat. Bai, ez, zergatik, bai, baina nik aitzen behar eta berak ematen dizkidan, olatu horietan, gainean jarri eta surfeatzen aldan moduan, baina asko ematen dit eta orduan oso... Ondo, entzaiatzen duzuenean, suposatzen dut, ensaioak hasten zaretenean, asko aldatzen da hasierako tekstutik gero danera? Hau da, igual hemenez. Itzulpena esan behar da, aizpea goena garena da, eta ez, hemen ez dago aldaketa, izan behar duzu Fidela... Fidela. Deno oso lotuta dago. Mosketa txiki batzu gehin zizion, Fernando Bernosek, bazian, baino, bueno, garrantzirik gabekoak, eta baino, ez, izan behar duzu Fidela. Bueno, Fidela inglesetik euskara dagoen aldearekin. Askotan asmatu behar duzu, gaina, bera horako personak bat izan da, eta gizuna mundi datorren, eta nola di joan, askotan esatitu gauza batzuk, inglesek ere ulertuko ote dute hau, eta orduan, bueno, ez da itzulpen, baina bai, saiatu behar Fidelak izaten. Fidelak izaten nortzala. Ez dugu egok honea ekarri, nik uste ez du la merezi kasu honetan. Jendeari astu egite zaio, Londres aipatzen da, Londres, San Pancras, ez da gizer, eta New Jersey, eta ez dio jola, jendeak azkenean berdintzaio da bikote bat, edo zein hiria hunditan gertaiteken enkontrua da, eta astu egite zaio, nun gauden. Estreinaldia Arriagan okerrez palima gaude, bai ez da? Zer modu joan zen estreinaldi hori, nahiara? Oso ondo, eta, bueno, jolean egin genuen, eta oso polita zen egia esan, lanpara eta alfombrakin, eta, bueno, pixkat improvisatu genuen hori ere bai, ez? Momentu batean esaten dugu, zure txea zoragarria da, lanparak eta alfombra, kristontokia zen, eta beteta zegoen, eta guretzako hori xabelotasuna bizitzeko, bueno, zea estreinaldian, impresionakin, eta egin jana zen impresionakin, jendea unkituta. Bai. Batzuna... Aizu. Emozionauta, igual, zeo zer ugitu zen hori. Nik estrena aurretik, baino gehiago sinisten dut, ikusita jendea egin izketan egin eta uste baino komikoagoa, uste baino unkigarriagoa, berezia da obra, ez da arrunta, ez... Beti esaten dut, hori, gogoratzen zeaten nola zeuden kajita batzuk ikusten zenuen irudi bat, eta... bueltak ematen da, arrazoia. Hau, sei estenadia, eta hori, ikusten duzu gure estena bateko momentua, eta gero, buelta baten duzu, eta otro salto kuantiko, ez? Beti esaten dut, salto kuantiko. Heisenberg histori hori teoria fisika kuantiko tindator. Ziurgabetasunaren printzipioa. Eta nik ez dakit ondo esplikatzen, baina bere personajeak esaten, nola, esplikatu duzu hau ez dakit. Zerbait urbiletik... Da ziurgabetasunaren printzipioa. Edo behintzat... Teoria. Zerbait urbiletik ikusten baduzu konturatzen zara ez duzula modurik jakiteko noradoan edo zein abiaduratan iritsiko denara. Norantz doan edo zein abiaduratan mugitzen den begiratzen baduzu, ondo behatzeari utziko diozula. Eta bereko Simon Stephen egin dituzu biak kontrolatu. Baina nahi badezu, lasaiago esango dut, Ez. Eta gileak aplikatzen dio hori giza harremanei. Titulo pixka bildurtu, eta jendea pentsatuko nik. Heisenberg ikusita zer da, itzaldi zientifiko bat, o Eluiarren ziklo bat. Heisenberg eta gu oean. Baina hori argitzeko kartelan jarriko horian, gaude? Eta gu oean. Izketan. Maitasuna eta fisika kuantika. Bai, hortxe, dena azkenean, bai. Hortxe, gutxi gara. No, polita.
Bikote, Heisenberg antzeslanarekin jarraituko dugu, dagoeneko estrenatuta dago. Heisenberg. Horrela esaten da? Nik uste baietze, Heisenberg. bintzat belarri gauzo nomen dio. Mira. Ze ondo, Maialen. Ze ongi, Ze ondo, Gogoratuko gara. Nerekin asko ikasten aizate ingelesan da. Heisenberg dagoeneko estrenatuta dago. Hemendik aurrera ere ikusteko aukera izango da, urtarriletik aurrera, ezta? Bai, oindako hau txuna, getxo ondako hau horrengoa. 25. Datak esango ditugu. Bai. Gure estiloan esango ditugu datak. Bai, nik esango ditut azuek egin. Baina hori, gero donosti. Esango ditut, lasai, Ramon, nik esango ditut. Bai, lasai. Urtarrilaren 25ean Heisenberg getxon. Otsailaren 9ean Heisenberg lezon. Otsailaren 20ean Heisenberg donostin. 21ean donostin. 22ean donostin. 23ean donostin. Lau, donosti, lau. 23. Eta hortik aurrea, Sekulakoa. Euskal Herriko herri esan guztietatik. diate telefono, bulegoko telefonoa. Isildo ere egin gabe dagoela, ezta? Zutan dagoela, bai. Isildo ere egin gabe. Bueno, egia da, ez dela askotan aipatzen den historio bat. Ezaguarri asko aipatu ditugu, ez da adinaren hor dago bat, ez? 75 urteko gizasemea, 42 urteko emakumea, eta gero bakoitzaren estado emozionala ere bai, ez da, desberdina zarete, baina hor pasioa sortzea edo kimika bat sortzea... Zerbait sortzen da, ez dakit definitzen, ez dakit zer, baina zerbait oso... Bai, ez doikoa da, ez da nahiara? Ez, berezia. Historia erakargarria da. Bai, behintzat, bueno, ezoikoa. Eta hortikan, bueno, eske harreman romantikoa, bueno, eske desberdinak gea, eta baina, bai, maitegea. Nik uste... Bai, maitasuna hor dago, baina desberdina, baita ere, ez? Berak behar duena eta nik behar dudana. Orduan, hori da unkigarria, ez? Ez da pasiozko erlazio bat edo harreman bat. Bueno, eta bai, baita ere, edo, bueno. Bai, momentu batzutan Julia Roberts, Richard Gere, baino beste modu batera. Nahiko lukete beraiek, zuek bezala. Nahiko lukete.